kantu gainean, ilargia erdian, eta zu gorruntz begira. Zure keia eskuetan, butxala bat egin putz, nerena etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontsu, edozein herriko jaizetaz. Kaixo lagunak, gaur oso triste gaude. Bai, oso triste gaude. Jakin nahi alduzu zergatik? Laster, Rocío, Nikaraguara joango delako. Egia da Nikaraguara zoazela? Bai, datorren astean Nikaraguara joango naiz. Eta zergatik? Nire herria, senideak eta lagunak faltan botatzen ditudalako. Eta berriz etorriko zara? Aurten ez naiz etorriko. Ze pena. Hemendik aurrera, hiruen artean egin beharko ditugu esketxak. Bai, nire ere pena ematen dit. Esketxak egiten oso ondo pasa dut, eta euskara asko ikasi dut. Pues, ondo pasa. Ondo pasa. Eta esketxak ikusi, Bai, ikusiko ditut. Nire bihotzen eramango ditzaituzte. Bueno, Agur lagunak eta beste bat arte.